egunon, nirekin zaldua naiz, eta nahi oso angulo pasatu dit etxetik Korrixka ekimeneko katea jarretzeko ardura, beraz hemen dijo nire bertsoa, bere puntuari jarraituz. Noiz juteko azea etxera bisitan, familia ikustea benetan dut faltan, urkuiuk ez dituzten joaten aste hontan, baina gauzak hartuta etxera noa bueltan, arauak puskatzea daramat zainetan. Arauak puskatzea daramat zainetan. Bueno, broma besteik ez dan, Eta, nik nire puntua, Gorka Gabilondori jarriko diot, nire kuadreko lagun bati, beraz, hementxe berak jarritu horreko puntua. Zemuz moldatzen zara etxetik lanean. Gero arte eta animo denoi.